Zaldibarren zin sartu reketien, Zaldibar zer gaute gausan, burtu dizotik, berrizera, Santa Misarretik, hortik. Eta zengoikitik beste kaldetik bezartuko ziren, ez da oizeran? Zengoikitik, gobiz Santa Misarretik, Zaldibarren libratuko zinen, eta zengoitien ez zinen librau. Paso, etxa horretik eta agortu nuz. Horrekete batzuk, fusilen leku eta fusilen puntatik txintxilizke eskapulari. Da, esaten eiberretik. Aibar. Hay que bombardear, hay que matar a todos. Eso son la cosa. Eiberren que foko, murió foko socialista. Hormintxeratu ginen, benetan bilurtuta. Horre gauzo entzun da ikusik ez da. Gerrietan ginen, horako gauzak. Handik egin etorri ginen, eskian beuro, akordenan, ari ez zutik bera, da, bidezkinan, pistola kusina, neskabik, fuera! Ez da, behin bez, da ikutzen zeu bez, bidizio gotostan,